Kaixo, gaurko bideoan adimen emozionalaren inguruan hitz egingo dizuet. Adimen emozionala. Lehenik eta behin zer den azalduko dizuet. Horretarako, historian zehar, hainbat filosofok egindako aipapenak azalduko dizkizuet. Platon. Platonek zera zioen. Ikaslearen gogoak bere ikasteko trebezia baldintzatzen du. Hiponako Agustin. Honek aldiz, horrela definitzen zuen. Pertsona ezagutu nahi izanez gero, ez galdetu pentsatzen duenaz, maite duenaz baizik. Azkenik, Horace Mannek honela definitu zuen. El maestro que enseña al niño sin mostrarle el deseo de aprender está tratando de forjar un hierro frío. Bukatzeko, hauen ideia kontuan hartuta eta beste hainbat ikerketa, Daniel Golemanek definizio unibertsala egin zuen. Gure sentimenduak eta bestenak ezagutzeko, gure burua motibatzeko eta harremanak egoki kudeatzeko gaitzen gaituen jarrera da. Baina, nork eta noiz sortu zen kontzeptua? Kontzeptuaren sorrera. Peter Salovey eta beste batetik John Mayerrek lehenengo aldiz erabili zuten kontzeptua. Hauen ostean, ospea nork irabazi zuen? Ospea Daniel Golemanek irabazi zuen. Izan ere, Emotional Intelligence izeneko liburu bat idatzi zuen. Azkenik, Gardnerrek pertsonen arteko adimena batetik eta bestetik barne adimena aztertu zituen. Berak zioenez, hauek biak definitzen dute adimen emozionala. Orain, eskolan adimen emozionala zer dela eta lantzen den azalduko dizuet. Bat, pertsona gisa ahalik eta gehien garatzen. 2. Herritar parte hartzaile eta inplikatua sortzeko. 3. Giza eskubideen oinarrietan heztea. Eta 4. Oinarrizko gaitasunak garatzea. Hain zuzen, batetik, norberaren autonomia eta bestetik, gizarte gaitasuna. Kontua zera da. Noiztik lantzen da adimen emozionala ikastola esparruan? Bada, 2014-2015 ikasturteetan LOMCE dela eta lehen hezkuntzako kurrikulumean arlo berri bat sartu zen. Balio sozial eta zibikoak izenekoa. Bertan, elkarbizitzarako funtsezkoak direla aipatzen da. Eta hauek lantzeko adimen emozionala baliatu dute proiektu gisa. Bukatzeko, zertan laguntzen duen azalduko dizuet. Bat, taldean proiektuak egiten. 2. Arazoei modu autonoman aurre egiten ikasteko. 3. Erabakiak modu autonoman hartzen laguntzeko eta azkenik, 4. lankidetza sustatzeko.